Badakizue, edo jakingo duzu, Espainiako gobernuak oinarrizko errentaren antzeko beste laguntza bat jarri zuela martxan. Eta, ba, oraintxu hasi zaigu ofizinara jendea eta etortzen, esanez, hemengo lanbideko bulego hauetan, antza, oinarrizko errenta jasotzeko beharrezkoa bai da Espainiako laguntza hori lehenik jasotzea, ba naiz eta kuarentena garaian Euskal Gobernuak argotasun handiarekin esan zuen Espainiakoa zen laguntza hori gestionatuko zutela hemendik lanbideko ofizina hauetatik, gertatzen zaigu jendeari ez diotela laguntza hori tramitatzen uzten. Beti ere bilatzen badituzte internet bidezko erregistroetara. Eta bueno, jakin beharra dugu, ba, familia askok ez dutela internetera sartzeko aukerarik, eta beste asko eta asko, ba, bueno, jende edadetua itzaki, ba, holako kontuetan ez dala bat ere abila. Beraz, sekretatzen da, ba, azkenean, ba, ingresimo minimo vital izeneko hori, Espainiako laguntza hori, ba, aidean gelditzen dela, eta gelditzen direla baita, ba, oinarrizko errenta jaso gabe. Eta ba, hoize, ba, hauteskundeak baino lehenago bai asko gauza asko esan, baina hauteskundak eta gero gelditzen daigun errealitatea hauxe da, ez dutela nahi.